argi dugu euskarak ofiziala izan behar duela lurralde osoan. Eta horretarako, urrats sendoak eta ausartak eman behar direla araudiz berri baterantz. Euskara ospetxarreko egoeratik aterako duen araudia. Eta behin-behingoz, amaiera emango diona atzerriko hizkuntzei, hau da, ingelesari, frantsesari eta alemanari, euskarari berari baino balio handiagoa ematen dion zonifikazioari. Hori dela eta, gaur, euskararen legean martxan jarri zela ospatzeko bezperan, eta Nafarroko gobernua osatzeko hauteskundetarako 5 hilabete eskas falta direla, idatzi bat eman diegu talde parlamentarioei eta bertan eskatu diegu gobernuko departamentuetarako prestatutako hizkuntza planak alik eta laisterren abian jartzeko konpromisoa hartu dezatela.